Berritzaileak orain eta berritzaileak bere sorreran, 1918an, Oñatiko lehen Eusko Ikaskuntzen Kongresuaren ondorioz sortu zenean. Orduan, Arabako, Bizkaiko, Gipuzkoako eta Nafarroako foru aldundiek bultzatu zuten. Eta egun, erakunde horiek bere konpromisoa berretsi eta Eusko Jaurlaritza eta Iparraldeko Erkidegoa gehitu dira. Eusko Ikaskuntzako masa sozial zabala, zientziarekin eta kulturarekin, berrikuntzarekin eta aurrerapen kolektiboarekin, konpromiso aktiboa duten pertsonek osatzen dute. Beti ere, muga, jakintzagai, lurralde eta ideologien gainetik. Erakunde ireki bat gara eta elkarlana bultzatzen dugu. Akademia, gizartea eta erakundeak batuz. Hausnarketa sustatzen dugu etorkizunari so eginez. Proposamen egingarriak luzatzeko, beti ere Euskal Herriko hiritarren kezkei begira. Galdera, gizartea norari joan da, eta zeintzuk diren erronka berriak gure kultura eta herriaren bizimodua bermatzeko. Eta nire ustez, hauxe da, unerik egokiena orain gai hau hausnartzeko. Egun, 5 proiektu nagusitan kokatuta dugu gure jarduna. Zatoz ezagutzera. Nuestro proyecto consiste en pensar y repensar el futuro socioeconómico de Baskonia para el siglo XXI. Un futuro que afronta grandes retos como consecuencia de la evolución demográfica y como consecuencia fundamentalmente de la transformación tecnológica. Euskal hizkuntzan baino gehiago guk enfokea daukagu jarrita euskal komunitatean, edo euskaraz garatu nahi duen komunitatean. Zentzu horretan, uste dut, proiektu honen bitartez landuko dugula metodo bat, diskurso bat, eta eduki batzuk proiektzio izango dutenak, eta gainera modu parte hartzaile batean eta komunitario batean landuak izango direnak, beraz, horrek gero hainbat erronketan izango du bere eragina. Erronka nagusiak dira aniztasun egoera batetik abiatzea. Aniztasuna maila guztietan gertatzen da, handia da, eta orduan aniztasun horrek erantzun desberdinak ematen ditu eta hortik harreman gatazkatsuak sortzen dira. Orduan gatazka horien kudeaketa izango litzateke erronka nagusia. Nik esango nuke galdera bati erantzun nahi diola, eta Euskal Lurraldeek ze agenda beharko luketen 21. mendeari aurre egiteko. Eta neurri batean, Eusko Ikaskuntzak duela 100 urte
egin zuen lana eta bete zuen papera errepikatzea izango litzateke. Orduan, modernizazioaren uinean zeon murgilduta eusko ikaskuntza, eta kasu honetan, 21. mendean globalizazioaren uina hartzeko taula bat eskaini nahi du eusko ikaskuntzak, eskaini nahi dio euskal gizarteari. Nahi genuena zen gaur egungo erronkak identifikatu eta hasi pentsatzen ze bide jorratu genezaken erronka horretatik, edo erronka hoietatik hasita. Foro hauetan bukaeran adostasun batetara heltzen ginen, adimen kolektiboari esker, eta konturatzen gara etorkizuna gaurtik hasten garela sortzen. Ni ere eusko ikaskuntza naiz. Yo también soy eusko ikaskuntza. Felicidades eusko ikaskuntza. Zorionak eusko ikaskuntza. Ni ere eusko ikaskuntza naiz. Yo también soy eusko ikaskuntza. Zorionak eusko ikaskuntza. Ni ere eusko ikaskuntza naiz. Nous sommes eusko ikaskuntza. Ni ere eusko ikaskuntza naiz.